Si deunean hemen negar bat entzun deuni lapiko eman dietola ume bat izango basan bezala eta ze sentitzen dezue lindabiziko horru hori entzuten dezuen nehar hori umiana? Jo, deskribitzeko da oso zaila, ez? Batez be ume batez negar egiten dauenien da amari esaten zon hola ama, amen hau. Kaixo, ez da gizeiten da hori da bere hizkuntza, ez da? Amentzen hau, bai. Eta honena da, kurioso da, batzuk ez da behiten negarrik. Orduntze, amak eskatute dauz. Ez bada behiten negarrik, bai? Eta segaitik ez da behiten negarrik, ze normalien, jaiotzen direnien, aman gainien jartzen dugulako. Eta orduan jabaki amakin daola, eta orduan ez du amatxo deitzen, ez da? Ez du bier. Ah, ez du bier negarre egitea. Baina jendea larritu ingoa, hemen jarritare. Ez, porque asalpenak emoten deo emoginek, esaten zoe. Kontrakilze, gainiendeko zu eta umie badaki, non dauen. Bai, orduan, hain politxe dale, zerditzie horregotie, laguntzen amari ez. Ze egile da, amok, erditzen gule. Emagin ez egiten deu, lagundu, hortze egon, bai? Hain politxe. Nire biharra da... Eta hain garrantzitsua, ez da? Nire biharra da politxenetariko bat. Bai, politxe, politxena. Oso polita egila esan. Politxena, bai. Hombre, hor momentu kritikoak egongo diare, bai, ez da? Oso momentu... Bai, momentu antzako momentu kritikoa bai. Da. Bueno, amantzako, umeantzako, bai, eta hor bai. Bizi berri bat ateatzen da. Bueno, bizi ja hor da hoia, baina kate hori banatzen da, eta bizi batetik biz hortzen dira, ez da? Bai, eta batzutan bai egiz da momentu kritiko dauzela, baina normalien gehienak guk eiten guz, ez? Gu laguntzen gu, guk. Gu gara laguntzen direnak, ez? Eta gu gara laguntzen garenok, amei, orduan da, hain impresionante, horre egotie, amagaz egotie, umiegaz, aitekaz egotie, bai? Gozaite, bai, batzutan dauz, ez da gula, ez da nun zartu, eskerra zaudeten hor, eskerra zaudeten. Bai, zeatik, hor, nik behitu, kontatzezin, okin batek, emakume basan okina leonekua, eta arek esatezin, es que el parir y el amasar siempre es diferente. Bai, bai. Bia, okina esan da, ala esatezun da, ez da hola biparto igual, esatezun, ah, ni bai, ja bi eukitu, eta ez, ma irugarrena desberdin izangoa. Beti desberdin, irugarrena beti desberdin. Bai, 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 nea maire zei eukitu, eta tana desberdin jak, tana desberdin jak. Batuk esatu, batuk buskarra bezalatea dia, eta bestiak egunduko eman dizkiu. Aupa zure ama. Bai, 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 aupa ama, hoxe da, aupa Maria Luisa, ondo. Bueno, baino horra igea, erditzia zitzeiten, aigea momentu kritiko eta berezi horta zitzeiten, baina zuen lana aratago doa, askoz gehiago da, ez da? Bai, bai. Zaudete asiratik gero eta une oro emakumen ondoan, ba, zegertatzen da, ez da? Beitxo, emagino gauz, bizitzaren ziklo osoan, eta hain politxe ze gauz, ez da parto eta erditzi eta erditxo ostekoan, laktantzizen, gauz bebai antizorgailuak emoten, asaltzen, institutora joaten gara asaltzen seksualidadi buru zer dauen, menopausian, titologiak guk behiken gu, el famoso zerbizeko minbizien goiz egiten dan programie, ba guk bebai egiten gu, hainbeste alde. Zeiten dezu, zein da zure lana zehazki guain? Porque lan horietan da... Dana hori. Une oro burutu berditu zuen lan guztik? Dekogu agenda bat topera dauena. Zen bat emakume eramatitu zu, daskazu zure konsultan edo zure esku? Ogeita... Ah, zen bat egunero, nire agenda zein dan. Egunero, igual eko ikutu zu, ogei bat edo gutxienez pasatzen diana. Baina listan daskazu, egun daka. Besti... Hainbeste, oza ez dakit, zenbat nik bai esaten zut, egune hogeta bat, olako bat, hogeta bat, hogeta bi, hogeta lau. Partio pelota baino irabazi arte, hogeta bira iritsi arte. Total. Eta horretorriko zaizu, esaten dezun bezala, bakoitza histori batekin, bat dao lantan zilean, bestia dao menopausian, bestia dao ez dakit, eta danakin neon bertia. Hori, hain politxe, horregaitik hain politxe da. Zia, espertu bihar ez da? Ez gara espertzen, inundik inora. Eta bebai beste aldetik eta oso importantia da, jene indarkirien dauenien, kaugu normalien garela, lehenengoak hori detektatzeko, ze handriek normalien gu gaine datoz. Ba, ber, adibidez, titologia bat eiken, edo pospartoan, edo zein momentutan, zeuren bizitzan edo zein momentutan. Eta detektatzen gu zer gertatzen ari dan, zeuren bizitzan. Orduan, bai.
Ez que da oso polita. Oso interesgarria, baina gogorra, ez da? Gogorra, de bai, ez da? Oso.